koronavirusari, korona. Urte bat baino gehiago pasada pandemia batean murgilduta ikusi ginenetik. Milaka hildako izan dira COVID-19 erruz, eta zioak momentu honetan gainezka daude. Gaur hitz egingo dugu tertulia bat edukiko dugu pertsona desberdinekin honi buruz hitz egiteko. Eta adibidez hitz egingo dugu nola bizi izan duten egoera hau, nola bizitzen ari den koronavirusa beste herrialde batzuetan, edo nola bizi izan duten errefuxiatuak koronavirusa. Gaur, berbetan izango gara, COVID-19 buruz eta errefuxiatuei buruz. Azten gara. Haupa egunon guztioi. Hemen zaudete koronavirusari buruz hitz egiteko. Aurkeztuko ditugu bere gonbidatuak. Albatetik daukagu Josune, Koldomitzelako ama bat. Daukagu Marisa, Koldoko zuzendaria, Naia, ikasle bat egunon, eta Idoia, Osasuneko erizen bat. Egunon guztioi. Hasteko, kontatuko didazue pixka batean nola izan den pandemia eduki duzuten bizipenak, edo nola bizi izan duzuen, hasteko hasean zara Naia, nola bizi izan duzu berrogei aldean hauek? Bueno, nik esan behar dut nioz pertsona independentea naizela, eta orduan itxiak dira oso ondo bizi izan duen ni bakarrik egotea asko gustatzen zait, baina hala ere hitz egin da ikasle moduan, esan beharra dago zaila izan zera guztiontzat, azkenean egoera berri bat deneukan, teknologiari erabat honen lotuta, eta azkenean izan dituen lan eta proiektu asko burutu behar izan dituenak bakarrik, eta horretan eskondu dituta, berezik Koldomitzetenan egiten ditugu gauza asko taldeka, eta horako gauzak orduan ikasle moduan esan beharra dago zaila izan zela, eta azkenean lortu izan genuela gure helburua eta lortu genuela kurtsoa aurrera batean, eta nik uste daukagun maila dela aurrekurte bezalakoa, baina egia esan bai egin genuen lan asko, eta baita nire lagunek, nik behintzatez, generalean, nire lagunek eta horrela, bai sentitu zuten estres karga asko handiagoa, eta bai ikusi zuten nola zailagoa zen bakarrik lan egitea eta gainera etxetik, atera gabe, bakarrik familiarekin erlazionatzen, gainera bazegoen familiako, bazeuden batzuk, familiako kideekin, agian harremana etzena hoberena, edo haien etxean teknologiarik ez zegoela, baina agian ez zegoela hainbesterako garatua, edo denarakoa, beraz bai, zein egin bizitzaigun eta ikasle moduan adibidea. Ikasle izan da arlo oso garrantzitsu bat ikasketak, beraz, aluzioz, Marisa, nola bizi izan duzu ikasketzetik berrogei aldera eta beretorri dira? Bueno, nigo garatzen dut oso ondo lehenengo egunean nola izan zen, deituak izan ginen bilera batera, premiazko bilera batera, eta handik atera ginen susto handi batekin itzi behar denelako ikastetzea. Izan zen, martxoaren saskian, orduan, momentu horretan, pentsatzen genuen gauza izango zela motza, laburrean berriro gutatuko ginean, eta bueno, oso posiko baratzen da zikarreko inuka, txaloka, etxera bateko, ez? Baina gero ikusi denuen hori gustatzen ari zela, luze izango zela, eta lehenengo momentuan azginen antolatzen beste moduak klaseak edo eskolekin jarraitzeko. Zena magoste egunez, eta lehenengo astean nola edo ala, hasi ginen ikusten gure burua egori dago izan, ez? Baina gero ja tolatu genuen, zue ikasle gogoratuko dute, familia bai, ustaula ban, inarotzen ziren eguneroko lanak, eta hori ez, eta alde horretatik guretzat oso izan zen aldaketa izugarri. Eta gero etxetik lan egiten, eta bilerak etxetik, eta zuzendaritzoko geratu ginen akordat, norendik ikastetzean, ez eta irakasleak eta denok hasieran ere goratzen bat bazaite irakasleak egiten eskola, baina gauza larritu zirenean joan ginen denok etxera, zuzendaritzoko jarraitu genuen, baina, gero ere etxetik. Niretzat zaila, lana etxetik egitea, taldean egiteko, kidekin, egun santozak telefonoan, baina ikusten genuen, horrela zegoela, eta izate jasotzen zituzten eskolak, eta nola da horrela. Hori da, zenko ondo esan duzun bezala, etxera bidali ziguten, eta etxera orain Josunarekin, ez?
etxean nola bizi izan zen egoera berezi hori? Bueno, etxean askotariko etxeak eta familiak daude, eta hori da hasieratik aipatu behar dena, bakoitzak bizi izan du modu batean. Oro har esango nuke familientzat gogorrena izan dela elkar bizitza. Ohituta dauden bakoitzak bere egitekoak izaten, elkarrekin ordu batzuk ematen dira familian, baina bueno, batean egun osoa etxean elkarrekin egon behar izatea, nire ustez zailena izan da batetik elkarbizitzarako kokagune bat edo topatzea, familia asko topatu dute, beste asko ez. Eta gero, akademikoki, denak esan duen bezala, hor ere horrelako bomba bat sortu zen, familia askotan ez du jakin bideratzen eta laguntzen ikaslean dira, ez. Ikasle bakoitzak dauzkaten ezaugarriak, batzuk oso ondo moldatzen dira bakarka, autonomoak dira, beste batzuk ez, orduan gurasoentzat hori zaila izan da. Guraso askok ez dute horretan trebakuntzarik edo jakintzarik, orduan horrek dena zailu egin du. Nik aipatu behar dut, institutoak hasita zuela lan bat teknologiarekin, eta orduan, hainbat ikasle trebatuta zeuden, koronarioaren erabileran, modu horretan lan egiten, eta horrek errestu egin du asko. Baina, suertatu da institutoan denetik. Batzuk trebatuta zeuden, ikasmaiaren arabera, eta beste batzuk ez. Orduan, familian kontestuan askotariko egoerak egon dira, eta orduan bakoitzak kontatuko du berea. Batzuentzat egoera ez da izan oso txarra, eramangarria, beste batzuentzat berriz txarra ez da. Egoera berezi bat izan zen, berezia oso. Eta egoera berezi bat ere bai izan zen, beste parte oso garrantzitsu batentzat, ospitaletan eta osasun gintzan, nola izan zen lehenengo hilabeteak, lehenengo egunak, zen ez ekiten ezer? Tsunami bat izan zen. Azkenan zuten moduan gure garaian inoiz ez dugu aurre egin olako egoera bategatik. Beraz, nire sentimendua bazen hori impotentzia eta guztiz ezjarritasuna. Entzuten zen, basatorrela, nizan diagonan egiten dut, beraz hasiera baten zagorritxun, hasiera gaixo hau tratatzen, baina zagorritxu bete zenean, 3 edo lau aste ondoren, hasi ziren Santiagora gaixo bat bidaltzen. Beraz, adibidez, traumatologia eta neurokirurgia lan egiten dut, eta goiz batean, arratzaldeko ordubitan, esan ziguten, ordu bat barru, COVID gaixoak asistitzen hasi behar. Beraz, izan dena improvisazio handia, holan izan zelako egora, ezen zelako jasan, beraz, azkenean, nire kideetan kristolako beldurra, nabaritu dut, eta gaur egun ere nabaritzen da, eta berdina, baina batez ere urduritzasun handia eta incertidumbre handia zertenekien, zerzitorren gure buruen gaina. Beldurra, euki genuen guztion nire ustez, beldurtutan ginen, zen ezen egoera berezia, egoera ezberdina inoiz ez bizi izan genuena, eta ikastetxean, badakigu COVID kasu batzuk egon direla, nola eraman izan da oraina, kuarentena da gero, nola eraman da kurtsoa? Bueno, guk esan dezakegu orain ja pasatu dela egia niren ez, espero genuena baina hobetu. Guk bazegoen incertidumbre maila oso handian, beldurra bai, pentsatzen ginen lehenengo hilabetetan egongo ginateke edo berritxean, jende asko zertatzen gara eraikin batean, orduan hori guztia guztiatzen genuen, okerra izango zen. Momentu honetan, esan dezakegu ez dela izan horrela, neurri asko jarri ditugu martzen eta hori kutsu hasieran izan zen kristolana, antolatzea protokoloak, orduan maskararen erabileran, izatera hor jarriko lan garrantzia dago kutsu hasieran, baina hauten izan da bereziki horri heltzeko ordu asko eta ardura handia. Baina gero, amara lasaitzen ikustean, transmisioa zelaren gertatzen gilan bertan, inoiz edu izan holako kasuan batek kontsatu du bestea eta hor zabaldu den ikastetxean, orduan, probe ematen dizu ere lasaitasuna. Eta batzutan igual ez neurriak erlajatzeko, baina bai ez dago, gogoratzen ez dakit hemen igual,
realitatea desberdina da, ere atzeratik markatu genituen morroitzoa, uste dut guztietan, ez? Zartzeko denora horrela hilaran, distantzia mantendu eta gero, ikusi genuen, zer besterako eta gaina nolako neurri zorrotzak mantentzea zinezkoa zen. Nahiko zaila daian gelan 6 ordu, 7 ordunan maskararekin, geila erabiltzea behin eta berriro, distantzia modu batean mantentzea, ja horrekin nahikoa lan egin dugu. Eta nik dut, emartiak honak izan dut, Koronavirusa dela eta baja asko egon dira ere bai ez ikasleetan bakarrik, egon dira ere bai irakasleetan, eta administrazioak oso gauza polemikoak egin ditu, edo hori esan hori somatu dugu. Zer egin dute administrazioak gauza honak egin ditu, gauza txarrak egin ditu, nola jokatu du? Zure ikuspuntutik zuzendari bezala. Bueno, zuzendari bezala eta adibidez ordezkapenak eta hori betetzeko guk ez dugu izan arazorik, baldin badaude irakasleak zerrendaritan. Hemen arazoa eta behin kronifikatu da arazoa, dagoelako irakasleak ikasgaietan, gaztelanian, informatikan, momentu honetan filosofia ordezkoa estatu dugu eta ez dago, utzi daude. Ordezkapen gehiago dira eta hor ez dago jenderik. Horra nor dago, arazo larri bat, ja bazet horrela beste urtetatik eta ginean geratu. Beste aldetik, oso utxatzienak ere, dotazio bat gehiago izan dinuen, beran ikuste du, izan zen hori aurreikusite egotea zen lehendik, ailegatu zirelako dotazio bat irintakale gehiago izateko, baina izan zen iraiaren bukaera, presio gehiago zen, berezik jantokiko begirale dotazio hori egin zuten, baina beranduago, baina heldu da. Guk alde horretatik hori ordezkapenekin eta baina garatik ere, handakabuta arazo larriak horrekin. Idoia, eta ospitaletan eta osasunean administrazioa nola? Oso erabakitzarrak hartu izan dira. Orain urtebete pasa ondoren esan dezakegu akats berberak egiten ari dituztela, badirudi ez dugula ezer ikasi urtebeten da. Beraz, nire esan beharra dukanak, nire kasuan pertsonaki eta nire bideetan, erizainetan batez ere ikusten dudana da, hain erreta baldin bagaude eta burutik guztiz txarto eta ebertuta baldin bagaude, ez da lankargatik, baizik eta gure gestoreek hartzen ari dituzte egoera bai a nivel de recursos humanos, bai organizazio arloan eta protokoloetan eta esan bezala ez dugula ezer ikasi urtean. Burutik lehentuta ikasleak ikastetxetik kanpo, nerabeak esango du, nola bizitzen ari dira post berrogeialdi hau, nola bizitzen ari dira? Ikusten duzu naia badagoela nola mugatuta geure eskubideak edo? Bai, zuk erantzua galdetzen dira zen hori, liburu irakurtzen zaita adibidez Madrilgo metroan gertatu zen propaganda edo publizitatea jarri zena metroan, horretan adibidez kriminalizatzen ziren gazteak festan ateratzeagatik eta festan atera ahal ziren horretan, ze gobernua utzita zeukan. Orduan, nerabe eta gazteek sufritzen dugu eguneroko kriminalizazio bat, hori gertatzen zaigu COVID-a egon edo ez egon. Baina, bai nerabeek eta baita adibidez ostalaritzak sentitzen duen kriminalizazioa orain birus honekin izan da asko handiagoa. Adibidez, udan restrikzioak asko txikitu ziren, eta hori egiten dut ignorantzia puragoan, ziren datuak, ez da ezerrez, baina adibidez, nire lagunek eta nire inguruko jende gehienak egiten gauza gehienak legalitatearen barruan, eta da ere kasua igotzen jarraitu dira, eta nik ez dutuzte gazten erroan ere, endenik, azkenean metroak beta daude, jendean ere beten da egunero, eta hori ez da eskuin egiten, gainera agerian da gauzak ez direla ondo errespiratzen, orain bakunak sartu direnean baita ere ikusi daiteke administrazioak berduen egiten duen haiekin. Orduan, ikus daiteke moduan azkenean
gazteei kriminalizatzea eta gaztea ikusaraztea arazo moduan, edo virusaren zergatik moduan, iruditzen zait oso hipokita eta oso interesa gainera. Zeguk ez dauzkagu tresnak egiteko kontra egiteko, baizik eta guk egiteko gure aldeko zehozer, esan adibidez, norbaitek gustatzen baldin badu errua gazteriak ezin izango du beste zehozerekin egin kontra. Orduan, gainera, guk badukagu fama bat, ospe bat, egunero festan gaudela, egunero egiten ditugula botelloiak, eta zeinean botelloitek ez dira. Hainbeste egon eta egon direnak dira gazte batzuk, ez gazteriak kontra esan gauzun. Eskerrik asko nahi esan du, gazteriari buruz, nola oso sinaratuta dagoela gizartean, gazteriatik kanpo, adibidez Josubek, heldu bat bezala, ze uste duzu? Arrazoia dauka, entzatzen duzu berdinean, edo gazteak dira errua daukatena, edo... Galdera zaila da, nik ez dakit normal errua, baina era bat adosunago esan duenarekin. Gazteria oso kriminalizatuta dago, apropos, eta, kalera irtetzea baino ez dago ikusteko hainbat pertsonek egiten dituztela gauzak gaizki eta askotan ez dira gazteak. Ikuste duten gazteek eredua eman dutela, gehienetan lanetik dagoen arren, gehienetan oso jokabide arduratsua izan dute. Eta nik ikusten dut etxean, nire seme-alabe, askotan nik neu barneratuta ez ditudan hainbat kontu, nik baino barneratuago dituzte arauetan. Orduan, alde horretatik ama bezala eta momentu bezala ez dut inola ere uste gazte jarrera desegokia duten, inondik ere. Itxe egin dugu, metroari buruz Madrilen, hemen daukagu autobusa, tranbia, eta diruzte zerbait garrantzitsua da. Osasun ikuspuntu teknikotik, normala da, udaletxeak kasu horretan egiten ari dena, autobusak bete-betea joatea, baina gero ezin garela jutatu lau baino gehiago. Azkenean ikustare, oso erabat izaia direna, nik beri izaten dut, ez nukeela nahi egon jende askoren postuan gaur egun, azkenean oso zaila delako lana eskenatzea. Baina nena guztiz ados, gazteran izaten den moduan, neu txapelak entzen dut gazteriaren aurrean. Batez ere, gure bizitzaren aldian sozializazioa, jendearekin egotea, hain garrantzitsua den aldiotan, zenik ikusten naiz 18 urterekin, eta nire montzateke oso txartu egiten. Orduan nik uste esan bezala gazteek orokorrean gauzak ondo egiten ari direla, eta batez ere tranbiena, autobusena oso zaila kontrolatzea, baina pertsonalki uste dut zentzurik ez dutela adibidez kultura guztik paralizatuta egotea, antzerki batera, kontzertu batera, joan ari izatea, bertan dana kontrolatuta dagoenean eta gero tranbia bete-beterik hartu behar izatea. Azkenean gu ospitalean ikusten ari garena, ez dakigu lan horatu dezakezen. Egia dagoela jendea gureak etxetik irtetzen ez diranak, soilik supermerkatura duzanak, eta azkenean hartu egiten dute. Bai, geroz eta kontu ondiago eduki geroz eta probabilitate gutxiago, baina azkenean hartzekotan hartzen dugu, ze azkenean bai hogeila restrikzioak mantentzea, baina egia da askotan oso zaila da kontrolatzea, ze kontaktu minimo batekin hartu dezakezu. Bueno, duela urte bat baino gehiago, dagoela sartuta pandemia, baina zorionez, urtearen hasieran, iritsi zaigu txertoa. Kontatuko dugu pizka batean zertan datzan txertoa eta... Lehenik eta baina izan behar da, benetan ikusten ari dara, espero zuten baina impacto hobeagoa izaten ari dara. Zertatutako populazioen artean, kutsaketa eta gaixotasunaren maila asko zikiagotu dela. Baina, izan beharrekoa ere, gestioa pesimoa izaten ari dara. Euskari maila badela nik probatu eta bizitzan dudana ikaragarri gaizki egin da. Adibidez, nik duela 2 egun izan nintzen zertatuta, eta ikusi behar izan nuen nola ni eta nire bidea, ertzaintza baina ondoren hartu bezuela zertua, ez? Hospital mailan ere ikusi behar izan dugu nola gu baino lehenago sindikalizazioa
gogoan dauden hainbat politiko da nagusi tratatuak izan diren. Beraz, ezin gara saldu nola gestioa hainen txartu egiten ari den. Eta gure egun adibidez, eman dute ja honetetzat Santiago eta Txagorritxuko osasuna ginen txataketa eta ambulantzietako pertsonak adibidez oraindik ez dute txastatuta. Adirelako subkontrata bat, orduan Osakidetzak ez ditu bere gain hartu, eta hauek bai badira lehenengo benetako ilara eta ez daude oraindik txastatuta eta ez dakit hemen izango diren txastatuta. Beraz, ambulantziako bidaiek hartuko dute txertoa poliziak baino geroago, ez? Ikusten. Asko geroago. Asko geroago, ez? Ze uste duzu hori buruz? Haien azerraldian eta haien protestatak eta... Zeren ere bai, bidali dizuete, zerrenda bat ez, Eusko Jaurlaritzatik proposatzen txertoa jarriko ditu. Bai, principioz, pasaren astean, ostegunean egartu zitzaigun, komunikazio bat, ezarez, nortzuk izango dira irakasleen artean lehenengo bat jasotzeko. Eta pamintzatzen, berrogeita hamabost urte baino gutxiago, imaginatzen dut AstraZenecako txertoaren inguruan izango delako, eta gero maskara barik iritzen diren. Hor hezkuntza, gure kasuan, izango da, gela egonkorra dauden irakasleak, edo ezitzaileak, prestatutasuna hori dagoelako, eta saiatzen dutako maskara. Oda momentuz, horien izenak, nahi zuena voluntaria da, Nire ustez, galdera hau egin behar da, baina bai. Txertoa jarri nahi duzu, alde Josune? Hombre, hasieran ez nuen oso gogoko. Ez daukat, ez dakit nona esan, ziurtasun handik. Baina, gero pentsaera aldatu nuen eta pentsatzen dut, gizartearen hobebeharrean egin beharreko gauza bat dela, eta jarriko dut. Bai. Esan duzu, dagoela hasieran zeneukala hori da, zalantza. Zer badaude gauza asko egitenak direla koronavirusari buruz ez direnak egia. Zentzu genuen Trumpen esan difamatoa, esan ez biziba eratzen baldin bazen esan duela edukiko koronavirusa, edo Miguel Bosek esaten ez zituen gauza. Honi buruz, zer esan handi guzu, Idoia, zer gauza bera egia, zer gauza bera desurna? Ni guztiz hartuta geratzen naiz, askotan batez ere, txagoak azkenean badira soroak, errespetu guztiarekin, baina ez buru esan garik ez daukaten gauzak direla. Baina adibidez ni, gehien hartzen dagoena, beti da guztiz negazionistak ezaten dutena hori, ospitaletan ez dagoela koronavirus. Zenik bere, zarantzan jarri dezakezu jatorria, ez? Ezin da, laborategian, ez dakit zer, bale. Baina ez izatea ospitaletan gaixoak hiltzen ari dira, ospitaletan koronavirusagatik gaixoak asistitzen ari ditugula, iruditzen zaila dela burua guztiz gabi lantzea. Iruditzen zaila. Neia, pentsatzen duzu, txertoa jarri nahi duzu? Bai, azkenean, nik uste dut, jendeak esan duen moduan gizarte kontu bat dela. Ja, ez da pentsatu individual bai, baizik eta jendea laguntzeko beharrezkoa da. Baina, baita ere, gazteriaren esanean, ondo iruditzen zait, beste jende batzuei jartzea hori baina denago, claramente. Azkenean, gukadokan transmisio egoera izan, azkenean gukutxatzean, segurazki, aukera gehiago gaixotasun normalago bat izateko, orduan ondaretzen da beste jende batzuetik denago jartzea. Baina bai, gazteriari txertoa jartzea animatzen dut, gazteria eta bai beste jende guztia. Baina hori, azkenean azkenean izango garenez, espero dut jada jende asko txertoa jarrita izateak eta pixka bat lehuntzea. Nik ez nago gaur bat, adibidez, ulertzen ez duan gauza bat da, nola txertatzen ari den lehenengo ertzaintza, aurre eskolako irakasleak edo zin irakasleen mota baino lehen. Azkenean irakasleek badaukate kutsatzeko arrisku guztiz handiagoa, kalean patrullatzen edo endonon dagoen polizia batekin azkenean pertsona batekin kontaktu erreal bat izatea oso zaila dela.
badaiaz beste gauza bat ez dut. Hori buruz uste duzuen? Azkenean, gurasoan ez da, zuzendaritzen dagoelako, baina ere zirakarrak zartzen gara batean, 23 ikasle, eta egunero, tasunak markatu behar badira, argizan ziren izpide zuzetak ez. Gainera, nik uste dut, administrazioaren puntutik, polizia txertatzen ari dago izenek baina, eraia utxagarria da, baina gainera poliziaren kopurua handitu da, polizia gehiago dago. Egiten da babesaren edo segurtasunaren apelazio bat, dena guztiz paritsua. Azkenean, polizia gehiago dago eta gaur egun, adibidez, horredik ambulintzekako kideak ez daude bakunatuta berak esan duen moduan. Orduan, nik uste administrazioari eskatzen diren, mesedez, pentsa ezaten zen garrantzitsuagoa pandemia egoera batean. Eta ez bakarrik txertaketaren kontuan, baita ere, baina zein den garrantzitsuagoa eta benetan errebisatzeko nor kontratatu edo ze gauzei ematen ez dieten dira laguntza. Anarita garbi. Badago ere bai, gizartean pentsatzen da daude kritiko batzuk esaten dutenak ez dela txertatu behar nagusia, ez dela hasi behar nagusienetatik. Hasi bat dela, jende gazteago batetik. Naia, gazteen azara bai honetan, ze uste duzu hori buruz? Egia esan ez dut hori entzun, eta entzuko baro ez dakit egia esan, eta ez dakit porque ez daukat ideiari zientifikoki, baina bueno, nik uste dut hartuta sentzuko guna, azkenean jende nagusia da kaltetzeko aukera handiagoa daukana, edo ez aukera handiagoa, baizik eta agian txarrago sentatuko zaila, orduan nik ulertzen dut helduak lehenago batzea, benetan zentzat ideiari, gaina beraieko hori izaten dute sostengu zientifiko batekin. Baina, prinsipioz, nian ez dago egiten ideiarekin, beti ere ondo gogo balitz, baina esperatuta prinsipioz edo teoria ez kontenekin. Gauza bat dagoela, gizarte desberdin batek herbeeritako zonaldean dauden gizartea esaten duela inbertitu behar dela gehiago jende gaztean badirelako bizitza gehiago edukiko dutenak. Hau da, nire gogoratzen dut pandemia garaian, berrogeialdiaren garaian, herbeerak pasatu egin zela Espainiarekin eta Italiarekin, zer beraien ziuetan bazituzten laurogeita hamar baino gehiagoko jendea sartuta zaintzeko. Beraien defendatzen dutena da nolabait beraiek ustea zen azken finean hil behar dira laiztea eta inbertitzea gehiago jende gaztean. Honi buruz uste du horrela Josune? Uste du, nahiz eta ez dakilan ez bai inguruan, pertsona heldua diot, heldua esaten dut 60-tik 70 urte bitartean iruditzen zait, gorputzak berak harrapatuzke ezberdra kasu honetan birusa gorputzak aurre egiteko aukera gutxiago duela. Orduan alde horretatik iruditzen zait populazioaren zati hori lehenetsi behar dela. Gazte batek ez dakit, orain denetan dago, baina printzipioz gazte batek osasun hobea du. Orduan beharra da, nahiz eta gutxi dakigun oraindik honetaz beharra da aurre egin ahal dio hobeto gaixotasunari. Nik zalantza dut orain esan den honekin, ez? 100 urteko pertsonak txertatuko dituztela eta omen dira 2008 ziren, argituta benekin ez, baina horrekin badut zalantza, iruditzen zait, txertaketa zeranetan jarri dute abiapuntu bezala 80-tik gorakoa. Errespeto osoarekin nik 100-koei baino lehenago jarriko nieke 60-tik 80 bitarteko adinean daudenei. Beste gauza batzun artean, denek dugu eskubidea txertoa jasotzeko, baina 100 urte duten pertsonak, printzipio sozializazio txikiago izango dute, etxean egongo dira edo egoitzan, inguru ziur batean, eta horretan
eta behar bada, esan dira, beharko duketela txertoa jarriz. Idoia? Nik uste ondo egin da, azkenean txertaketarekin bilatzen dena bada populazio aurrena ikastea. Zein da populazio aurrena bada, logeitik gorako jendea ikusi baden, non ikusi dugun, hil kopuru gehiena. Hasiera batean planteatu zenean gazteriak ikastea, bazen gehiago ez morbilitatea, gaixorik egoteko probabilitatean baino, bazen transmisioa moztean. Orduan azkenean ikustek, azkeneko fina bada pertsonak ezirtzea. Orduan hori bilatzen baldin badugu, haurenak babestu behar ditugu, eta nik ondo indatzen zortan, eta hasieran esan bezala ikusiak da. Egoitza askotan, badauden danak gaztenautak, ikusi da nola asko gutxiago gaixotu diren, eta batez ere asko nola asko gutxiago diren. Beraz ikusten ari gara esan bezala, efektu hau monetzen ari gara. Bukatzeko bukatu behar dugu, eman behar dugu karasketa hau, eskerrak ematen dizkizu guztiei, hartzeagatik, eta eskatuko duzu Idoia amaitzeko, azaltzeko ze abantai dituen txertoa, zer badago oraindik jendea pentsatzen duena txertoa ez duela zertarako balio. Ez azaldu handi diozu. Nik uste guztiok jarri behar dugula, esan bezala azkenean ulertzen dut jendea mesfidantza handia izatea, zer berria dela, baina nik beti zitutu badela gure historian egon den txertorik seguruena. Badelako gure historian diru gehien inbertitu izan den txertoa. Beraz, egia da oso azkar atera dela, baina analizatu ondoren asko mugitu da burokrazian, papeleoetan eta horreko historian zerramente dela pertsona gehienetan testatu egin den txertoa. Beraz, ni ziur nago historiako txertorik seguruena dela eta diosunetan bezala ez bakarrik dugatik, gure familia, gure gizartea eta mundu guztia besteagatik guztiok jarri dugula. Zaila bukatzeko benetan. Naia, emango zenidak mesedez ondorio bizantza ateratzen duzu, hemendik? Ondorio moduan ikustea nora, berak esan duen moduan, ez berak esan duen moduan, nire izateke oso guztetan egon administrazioan, zer oso zaiak diratzen duen erabakia, baina nik uste dut duela inkonferentzia asko, eta horri aurre egitea interesgarria irudituko ditzaiake bereziki akatsak berriz ere zertifikatzeko. Eta ja, ambito pertsonalean, eskuntzaren ambitoan, nik uste ondo gainitza da, eta honek aurrera nago duela, orduan nire esperantza dukat, bai gizartean, eta baita ondo ditzetenan ere. Orduan, ondorioetzat ematea animoa, eta hau bukatuko delakoan, eta horren urtean, hori buruz ditzerik egongo ez dara delakoan. Marisa? Hezkuntza alboan berez erronka potente baina polita da izan da, ez? Aurreko oso batzuk eman ditugu, bai digitalizazioan ikusi dugu, egin dugu bidea, osunea hasieran komentatu dugun inportantea izan dela eta hori jarraitu behar dugula. Metodologiari ere izan da okera beste aurreko oso bat, metodologia aktiboenak, ikusten dugu online lan egitea eta gaur ez dago ezberdin ikusirik, orduan guk ere hor lan eta formazioa eta hori da egin dugu. Pertsonalean nago gustatzen da. Iruditik denean, txikiteko beste gauza batzuei buruz, maskara kentzeko, baina hori ere, honek eman digu aukera ere, baloratzeko beste gauza batzuk, lehen normaltzat, ematen minutuena, bezartak emon, distantzia, atera, porte bat hartzea eta ematekin, bilbora joan, jakin barik ez, perimetro hortik kanpo, orduan, ni bezietan nago, nazionatzen duzio, eta izatu modu nago, Gentzik buruz errefusiatua, eta goga bikozen aldena gure ikuspuntutik, baina mundu zabaletan, Idoia, ze ondorio bezala? Profesionalki ezin dugula gehiago, hau guztia duena maitzea behar dugulako, ze psikologikoki guztiz nekatuta eta destruituta gaudela, fizikoki ere oso nekatuta gaude. Eta azkenean nire ekiden artean zentzazioa hori ezin dut.
Beraz, badirudi aste hauetan gauza asko betuko direla, espero dugu gero beste tsunamiren bat ez etortzea. Baina pertsonalki zuk esan dagoa ere, ni oso pertsona soziala naiz, jendearekin egotea behar dut, oso bidaiatzailea naiz, beraz bidaiatzea behar dut, eta amezkoizko hau alik eta azkarretan dut. Eta Josune, amaitzeko? Bueno, dena da, esan da. Nik ez dute proiektzio handirik egiten, nahiago dut ikasi dut eta hori da nik ateratzen duen ondorioa. Ikasi dut unean bizitzen, dudana balio esten, eta, bueno, iruditzen zait irakaspen polita dela eta, bueno, ahaztu behar ez duguna. Orduan, horren arabera, etorriko da, bukaera, ez diot jartzen datarik, iritsiko da, eta bidean, saiatzen garen denok ere, ahalik eta beren nintzen egin beharrekoa. Josune, Naia eta Marisa, mila esker hiruroi, hemen izatagatik gurekin, beste batera arte, zaindu zaitezte. Eta, bueno, ondo aurreratu dugun bezala Marisak, egon gara hitz egiten tertulia honetan denbora guztiak geoinguruari buruz. Eta, baina hemen daukagu Idoia, erizaina izateaz aparte, badauka proiektu asko eta kontatuko dugu pizka batean errefuxiatuei buruz nola bizitzen ari diren gauza hau eta guztiak. Kafetxo bat hartuko zegoen direkin? Bai, Guazen.